Barrastia dugu da, bai, hasiko gara. Kaskarrik asko da nori, urbiltzearen, nagoen egunaldean gainera narriko jabe moten da, baina bueno. Gai ordenagaz hasiko gara, lehenengo puntuen, dekretu akta bideko guz, bai? Gogoratzen dugu, zantzatikeko bezaren akta biek, maiatzaren 8koa eta maiatzaren 14koa. Bai? Hemen zeusen izateko? Ados? Bai? Bale. Edertu. Alkatetza dekretuen kontu ematea, bigarren puntua. Hemen, bai? Dekretua, 210. Bai? Gure egoke, espediente guztiei. Eta sartuta be epaiketaren emaitza. Gehi, idazkarien txostena eta abogatuen txostena. 210 osoa, espediente osoa. Bai, espediente osoa, baina epaiketa bat dagoen aurretik eta haren epaiketaren emaitza ez. Bai. Sorpresa bat izan nahi eta eta gehi idazkarien txostena, gehi abogatu txostena. Eta gero dekretua 236ko espediente guztien. Egiteko zer kasuan. Hirugarrenera pasetan gara. Aberatuno Sintagnia SL enpresa, Lemoak udal kiroldegiko, muskulazioa egiteko sarbideak kontrolatzeko, mantentzen lanak egiteko, garbiketarako, jarduera gidatueretarako eta aholkularitzarako kontratua zuntziarazteko proposamenaren onarpena. Bai? Hemen dano dakigu hau enpresaneko kudeatzen dago dela eta jarretzen dagoela, bai, kiroldegiko zerbitzu guztie. Maiatzaren 29an, enpresa honen legezko ordezkariak udal honetan, zerbitzu honen kontratua bi aldeak ados jarrita zuntziaraztea eskatu zuen. Bai, arrazoi bidean zeuzan, irakurriko roda, zozkeraz, edatzi bera sartuta, irakurriko roda, literal agertzeko. Badino, hasieran itundutako baldintza ekonomikoen arabera prestazioa ezin dela gauzatu. Hortarezten da, bai? Gaur egungo presioen egoeraren ondorioz, arazoa ekonomikoa da. Eta bigarrena kontratua zuntziaraztea aukerarik egokina ikusten da. Dino, kontratuak erauten duen eragozpenak ekar ditzake, bai administrazioarentzako eta baita kontratistarentzako, eurentzako. Bai? Honakoa ikusite, osoko bilkuraren erabaki proposamena bat txostena dekogu bertan. Bai? Deko zuen, aurrekariak txosten honetan, ondo zehazten direz, aurrekariak, dan ez dut irakurko, bai? Gainete zeuzeko deko zuen, galdetu. Zuzenbideko oinarriak, konsiderazio juridikoak, bai? Guztiek, eta gero, atzeko partian, ez du norretute deko zuen, bai? Proposamenaren alde informatzen. Bai, informea aldekoa da. Osoko bilkurari proposatzen zailo, kontratazio organo gisa, irakurriko da, bai? Aktan zehatzen agertzeko lehenengoa. Bi alderdiak ados jarrita, S2021 espedientearen kontratua zuntziaraztea. Sektore publikoko kontratuan legearen 211. artikuloko 1.c atalean jasatako arrazoirik. Bai, bigarrena, administrazio honek ez duenez baliabide nahikorik zerbitzu horretaz arduratzeko Lemoako udal kiroldegiko muskulazioarako sarbideak mantentzen lanak garbiketa jarduera zuzenketak eta
Bai, jarduera zuzenduak eta aholkularitza kontratatzeko kontratazio espediente berria izapidetzen hastea. Eta hirugarrena, kontratua zuntziaraztea kontratazio espediente berria esleitzeko prozedura amaitzen danunean izango ditu ondorio. Bai, eta hemen, onartu behar dugune, lehenora ekartzen dugune da, kontratuaren zuntziaraztapena adostasun edo desadostasune eta gero kauzio aseguruaren itzulketa. Bai, fidantzaren itzulketa. Hori bai, bozkatu gara. Aparte bozkatuko dugu, eneko? Bai, ezta? Bale, buruzue lehenengokoa, bai, kontratuaren zuntziaraztapenaren proposamena. Bai, aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, eta bigarrena bozkatuko dugu, kauzio edo aseguruaren itzulketa. Bai, aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, bai, esan. Gutxe liatu hau, kausa ekonomikoan, baina horrenik ezakitu, ez da izinatu gara Ez dago preacuerdo bat, dago Ez egon gara oso horren oso baina, uste horre hitzarmen bat da, egia da beste udal batzutan jarretzen daurela, guk hemen lanbideak dugu berba, eta horrek ados dauz aurre zinetako eta zenbakiak emoten dau horrek ekartzen dauzen aldaketa eta enkajatu aldo direzela Ela ezetz, eta bestiak baietz, hor dago baldea, bai. Bai, hor dago, bi bloke modure, baina batzuzek, horrek hau dira esan dira ez dira jarraitu, hori, bai, horren gainean egon gara, proposak eurek be, egondako arrazoiagatik alikita eginen eskatzen duzko, bai. Ondo? Bai. Pasetan gara laugarren pintura, baina egun diren dauden instalazioetan egin beharreko kilometradurak kudeatu, planifikatu, eskaini gauzatu eta ebaluatzeko zerbitzua kontratatzeko espedientearen onartu. Bai? Hori da nindeko eskaera, bertan azaldutako eskaera eguzite eta kontuten hartute, udala espedienteagaz lanean ibilide eta hemen dugu espediente osoa, partekatu jatzuena aurreko batzordean eta esatea hori irauniko dagoela bestea martzen ipin orduko hori zindelburuan, zerbitzua ezeteitzea, bai? Hor dagoz espedientean dokumentuak eta pliegoak gure gozaputzu bete gainetik azalpetare bat egotea administrazio klausulen pliegoetan, hemen iraupena bagoaz karaturara joan da, ez dakiten, datu orokor batzuk egun moteko, iraupena izango zan urte batekoa eta lusapena gehi bat, izan dute horregatik. Pusite panorama, bai, zelan dagoen, presupuesto base, zaten dau IVA barne, bostunte biluetan 5.000, esperiento garroita 5,08 euro. Izango zen. Eta gero, bagoaz esortzegaren galdera, 5,3 punture, balorea ditzeko labera, izango zen, milioi farkatu bio bat, 122.000, bai, 0,2 euro, bai? Eta hori modifikazioan neureko gehiago ipintzen dagoena, basatzea hori plegoten ipintzen dena behar izan egon eskero, bai, hortik hartu ahal izango zala urgentzia baten aurrean, ostantzen hori dituko zan ikutu batek. Eta, gero, ez dakit.
adjudikatzeko esleitziko irizpide buruz, ez dakit, mediante juicio de valores akundana puntuei bagoaz hogeita hirugarren orrialdera, adibidez berrogeita bost puntu izango direzela, eta gero formularen bitartez kuantifikatzen dana, berrogeita hamabost. Bai, pilo bat datu, horrezken oso, hau direz, zano zehatza, minote eta luzeak. Eta gero preskripzio tekniko enplieguetan, hau gauz, egon beharreko datu guztiak. Bale, puntu honetara, hemen gogoratzea, ez? Dekogu osoko bilkuraren erabakiari buruzko txosten proposamena, kontratu mota, zerbitzu, aipatutako datuakaz, kontratuen balioa, ezikidetzen mota, dokumentuak beharrezkoak dira zentro seguragoetamen dokumentu guztiek baztertuta, ekartzen dugune osoko bilkura honetara da kontratazio organo gisa da nenean, lehenengokoa, lehenengoako kiroldegiko instalazioetan egin beharreko jarduerak kudeatu, planifikatu, gauzatu eta ebaluatzeko zerbitzuaren kontratazio espedientea onartzea eta lizitaziorako deialdia egitea. Bigarrena, administrazio klausula zehatzen agiria eta kontratazioa arautuko duten baldintza teknikoen agiria onartzea. Hirugarrena, ebazpen honen berri emotea kontu hartzaileari eta diruzantzari, egoki diren kontabilitate idatzoarrak egin ditzaten. Eta laugarren azkena, adjudikazio prozedura irekitzea eta lizitazio iragarkia kontratatzailearen profilean argitaratzea. Gainera, jakin badakigunez, Europar Batasunaren aldizkari ofizialean argitaratu behar da. Bai? Eta parteak. Aiztuia eta komentatzea, inguratu garela, onargarren bidez irakurrita pliego teknikoetan, eukenin begarren abizena, kontratazio administratibos, hori da. Kontratazio mailan begarren abizena bakatu. Erdatute da, bai? Hasik aldatuko dugu. Bai? Hori aldatzea eta... Bai, eta hori da dagoetan, bai? Boskatzea. Bai. Badeko boskak, kontrakoak, abstenzioak, horren gainean egon gara, oso gainean, eta nahiko ziurtzat egon ganean kontua, aztertu direz nahiko ondo horre sinatzea gauzen horrek baldintzak eta zer suposatzen dagoen horrek gure pliegoetan eta ikusi da enkajea horregatik bai, bat hori, hori zintzen ez da gazu bai. Vale, oso. Publikotik, ¿queréis que explique algo en ardera? Vale, oso. Kontumadea, bosgarren puntua, dakigunez, eta zapatu ikusi genuen, ja jubilatuen dira, izen luzea pensionisten etxean taberna ja bideratute da, begokartu da, pospozik, ailegatu gara justo nahi gendun datarako, hasiera oso polita auki da, eta soberteri dekon, eta ganon artean lortzen dugun horretarako jau behar gara, eta bai, gabezen handoan. Eta piztinako hau dau, hasiera baten badakizu zelan izan zen material bat, horre behin saiakirak be batera ez lehitzeko, baina legalki ikusi izan ez dara posible, orduen printzipioz mutil gaztek edukion inio eure dagoki zabaltzeta, baina martxan dau, hor urgentzia bine da martxan mekanismoa, eta badauz, bi bateria sartu da begituten, bi enpresa
atzean dauz. Eta garren muestar baten batebe deitu da, eta ja Iker egon da danakaz, oso gainean laguntan zalantzak argitzen eta laguntasun eskaintzen. Orduen bier, eguerdiko ordu batetan amaitzen da epea. Egongo gara holan, eta emoten dago. Hor begin da, batu behi bat. Ikusiteak eta Kristinak hamarrean hasten direzena, datorren asterenean, eta eskatu dugu txorrotak martzen dikitzen, zeke ja uda dekogu, beste giro baten gazte. Ez? Emoten dago, emoten dago. Bueno, eta galderak eta... Bai. Zein, barkatu? Bai. Kontu emote ekonomikoa. Bai. Horrengokoan emongo dut batera, bai. Igual ekaina Bai. ustailean. Bai, bila. Uztailean hori, bai, ontsa esaten duzule, egon gara begire, dago zantzen baina nire aurreratzaren. Berdintasunetik sortutako protokoloa, herritar protokolo hori lehenetik pasatu behar da. Orduen egon gara begire, epokatara dago eraketa udalaren talde berden eraketan adostu zana, eta espertu zana eta adostu zana da, uste daukaketan da lehenengo zirean, aldaketa dauz ez da beti, bai, uste da lehenengoko, ez da horretu, uste duzu. Que bien, erakitzeko eta ez da uste. Bueno, aquí dago, no pasa nada. Uste da lehenengo egoaztenean, egon gara hori batxotan horretan, así que posible bada, dinote, agenda menditzeko dugu zuen, uste da iruen egingo da. Gure eta... Bale... Zeu zer gehiago? Izan bai. Irudienez, orokorrean, medikuen orotegi edo zerbitzuak, izango zer postuiko diren. Eta alduki bako zan... Odeko ordutegia dinosu. Golera korren pleno. Bai. Bai, zelan, geratzen da. Publikoan,